Guztioi, Portugaleten gara, Ambilampe banderaren laugarren edizioa izango dugu jokoan, une batetik bestera. Atzo oso lan ona egin zuelako Fontanek. Uretako epaileak bandera gorria orantxe astindu du. Badoaz, Jaun Andreo! Eta begira Pedreñaren branka erabat. I used to love the tenderloin till I made some tender coin. Then I met some ladies from Marin. We took the highway to the one up the coast to catch some sun. They left me with these blisters on my skin. Don't know what I was on, but I think it grows in Oregon. So I kept on going right through. I drove into Seattle rain, fell in love, then missed the train. Eta Hondarribiak gaur hiru aldaketa, atxeden eguna Orbañanosek berak, beste askotan bezala, entenatzaileak bere burua kanpoan utzi du, Marizkurrena eta Ugut Bilbao ere kanpoan, barruan Agoitz Irazoki, Manes Aldai eta Ekaitz Aznar, gaurko tripulazioarekin irabazi ditu aurtengo banderak bai Ligan eta bai Gipuzkoako txapelketan Hondarribiak. So caffeinated, I wish they were golden gated. Hondarribia estropadaren buruan, San Pedro 2 segundora, Iran eta Pedreña Laura. Hor da ama Guadalupeko ontzia. Hondarribia laugarren kale horretatik, zintzo lanean. Lasai, ikusten da, lasai indarra emanez eta itxurak politakin, Hor da, Gonzalo Carrion. Sartu, agindu zehatza eman dio Amunarrize. Hondarribia aurretik, 4:21. Nen Castrok 4:42 markatu du. Eta ziabogat. Won't you save me, San Francisco? I've been up, I've been down, I've been so damn lost that you're not around. I've been reggae and calypso. Won't you save me, San Francisco? To tell you the truth. Horrelako asko ez diren gertatzen demoraldian. Hondarribia nagusi hemen, bigarren txandan Portugaleteko uretan, hemen Ambilan bandera dugu Negras izeneko inguruan. Bizpairu aldiz izan gara, Baserri? Bai, izan dugu. Tira orain, begira, beko mailan ari dira. Hala da kirola. Bueno, hemen lan erditan, Hondarribia aurretik San Pedro oso hurbil. Hasi da Hondarribia, sartu berriro Amunarrizek bere aurrekoari. 9:23, Castrokor 9:45 markatu du. Aukeratuko dutela, distantzia hau mantendu zero, noski. Hori da. Epaileak hortxe dira, Zorrot, ontzien zain. Eta orantxe kokatuko dira hor, bakea egin nahian, ontzien tartean. Hondarribik San Pedrori 3, Tiranei 9, Pedreñari 10. ¡Equipo! ¡Se queda! Estropada dago, nabarmena, ikusten horre nola ari den esaten Joseba Munarride geratu egiten diela eta hor dago diferentzia. Hondarribiak laugarren kale horretatik estropada gogorra, baina oso ona egiten ari da eta ikusi da oindo 10 hori eskatuta nola mugitzen den GPS-a, ez 3, 4 segundu hor Hondarribia sufritzen, baina lan polita egiten, Danak hor pilatuta, estropada ere muaren erdikalde horretan. Maria behera doa eta argi dago, hauek ez dutela ez segundutxo bat ere galdu nahi. Eskerrik asko, Jose Manuel, eta sorte hon. Eskerrik asko zuei. Gainera mendik aurrera, itxasoko estropadak ere etorriko dira eta ofizio handia dago Libia ontzian. Eta noski baita ere
Beste ontzi berde honetan, ama Guadalupeko atraineruan. Hondarribiak San Pedrori bost, Tirani 11, Pedreñari 12, Egia Ezari hemen ofizioa, arraunek arte guztietan dago baserri, ligarik onenean ari gara, hau San Miguel ligara. Eta txantxetakoak eta urte askotako lana eta hemen dauden 12 taldeak ere Zerratiatik daude eta erakutsi dute beste guztien eta onenetakoa dela. Ikusten dugu hor lehia San Pedro 37 paradan eta Hondarribia 34 terdin hor arraunketa luze eginez eta etekin ateriaz, ez? Estropada ona ari da egiten Hondarribi, Begira konparaketa, Hondarribi Orio, 19 segundo bizkorrago Hondarribia. Oso demoraldi ona egiten ari dira Hondarribiarrak baserri. Dira maniobra egiten Hondarribiarrak. Esan Ibon? Ez gezurtxoa esan duela Juan Carlos Fontanek, 10 baino gehiago, falta ziren hor eta berak ondotxo daki baino eskatu egin behar aurretik. Hori da. Begira Castroren demora 4:46, Hondarribi 20 segundo bizkorrago. Uste du, aukera dugula, ez? Lehenengo gure lan egin behar dugu, gure txanda irabazi, eta gero itxaron. Nik uste dut ez gaudela oso urruti beste txandako batena, eta ikusi behar dugu gaur lortzen dugun aurretik egotea. Eta bihar Euskadiko txapelketa jokatuko duzu Lekeition, ez dakit hori den Hondarribitarrek gurutze batekin egutegian markatuta daukazuen data. Horixe bat, ez? Nik uste dut ligari ere garrantzi handia ematen jogula, erregularidade bat bilatzen ari gera, eta badakigu gauzak ondo inezkero aurrean egoteko aukera dugula, ez? Ontzianeko askar dabil, eta itxaso pixka batekin sorpresa emateko gai garen. Hori da, orain arte estropada guztiak ibaian jokatu dira, iruditzen altzaizu, itxaso azten denean, nolabait esateko, Hondarribiak gora egingo du lasatxo. Nik itxaropen hori daukat, ez? Momentu honetan uste dugu ondo ibiliko garela itxasoan ere, eta ikusi behar da besteak ere nola moldatzen dien bertan. Eskerrik asko Frantziz, eta sorteon gaurko eta biharko. Eskerrik asko, zuei. Hondarribia tartea zabaltzen, zazpirik 8 orain, Tiran eta Pedreña segundoa galtzen. Tiran 17, Pedreña 18. Aukera, ez? Anda Hondarribi! Oraintxe! 19 eta 24, begira Oriok 19 eta 47 markatu du. I've been so damn lost since you're not around. I've been reggae and calypso. Won't you say? Ikusi Hondarribiaren nekea. Uranga ikusi duzue, Puertas eta hor Gonzalo Carrion. Hondarribik estropada, bikaina 19 eta 24 Hondarribirentzat. San Pedrok 19 eta 33 geraz txanda honetako lauak. Aurrekoak baino bizkorrago ibili dira. Berehala orezko txandan, 19 minutu 24 segundo. San Pedro bigarren. San Pedro gaur izugarrizko eguna du, asteburu borobila. Astillerok izan du, Astillero gaur azken aurrekoa delako eta hortxe kalte handia duelako naiz eta zigorra Bermeoko entzat izan. Oso punto bakarra, 2 punto hartuko ditu bakarra, eta nik uste dut kalte zuzenena hori, Astilleroko talde izan dela, horre 11garren sailkatuko delako gaurko estropada horretan, ez? Dudari gabe, bandera Hondarribirentzat. Demoraldi honetan ligan irabazitako bigarrenak, Gipuzkoako txapelketa ere bai irabazi zuten, eta argi dago Hondarribikoek gaur estropada handia egin dutela, haien kaletik lan bikaina, hortzen dira orain dastatzen hemen gertaturikoa, bandera hortxe du Joseba Amunarrize. Bandera Hondarribiera doa. Hori poza Hondarribiarrena. Lan handiari dira egiten demoraldi honetan. Eta lanaren fruitua hementxe da. Morales gainezka ditugu. Eta gainera gazteak ere sartu dituzte. Hor ontzian, arraunak gora orain. Hori egun borobila Hondarribiarrentzat izan da, bigarren ziaboga horretan. Hemen da gaurko irudia, Garaiaren irudia. Hor da Hondarribia eta Urdaibei gainera, parean ziren demora
bai, eskarrik asko, eta, bueno, azken aldi netzaten egin bezala iruditzea eta arronen oso ondo egiala. Nik, bueno, sekretua gointzat, iruditzea gure errendimendu honen aula emate deula, eta alde hortatik, bueno, konfiantza osua dugu, eta txukun lanen, eta iruditzea gauzak ondo inditugula, da horrekin, bueno, garaipen honekin oso pozik. Gertatu dena gertatu horretik, Aztilero eta Urdaibairen artekoa ere, denbora berdinetan zineten, beraz ez du esango horregatik irabazi duzuenik, ez da gutxiagorik ere. Eskerrik asko eta zorionak Mikel, gaurkoagatik egiten ari zareten temporaldiaregatik, eta sorte hon biharko. Eskarrik asko eta zorionak Hondarribi guztiai. Eskarrik asko. Hondarribiaren posa hor da, eta txamponaren beste aurpegia Urdaibaikoen azerrea da, eta orantxe